¡Dos tú sos! ¡A dos tú sos! ¡Acuerdo! S.O.S. ¿Por qué? Ingurumen oberena, osasuntxuena, ustearena. Eta horretarako, denak batera aritu bergea. Todas y todos. Eta horretarako, guraso zetikan, laguntza eskatzen dizuegu. Guraso zek, daukan web horrian, zintzilikatuko du, bere bide horria, baita ere, aurkezpen bat, ordenadoren bidez, edozein lekuan, gure bide horri hori azaltzeko balio duena. Eskatzen dizuegu, denoi, bakoitzak bere lantokian, bere aurren eskoletan, edozein lekuan, elkartetan, kirol elkartetan, etxe-setxe, zabaltzea gure mezua. La responsabilidad... Aitxona eta Mona, gizelak eta osabak, laguno, arratsaldeon guzti-guztioi eta poz-pozi gaude. Errandi gute, milaka lagun elkartu garela. Eta nik uste dut, merezi dugula, txalo zarta, esku zarta, txalo eder bat, pisoak egunaldiari ere kontra egiten. Gaur denok batera agertu gara. Akordio osasuntsu bat lortzeko, eta gure seme alabentzat etorkizun hobean aldarrikatzeko, bertzenik ez. Gaur, Gipuzkoa gehiago da. Osasuna eta adostasunaren alde batu egin garelako. Azken finean, gaur batu egin garelako. Eta itxeko txikiok, gaur hemen milaka eta milaka zaindari gaituzu zuen ondoan, eta guztion artean babestuko zaituztegu. Arratsaldeon. Buenas tardes. Eta osasunaren bidea aukeratu du. Gaur Gipuzkoak liskarrari ezetz errandio. Zatiketari ezetz errandio. Eta ezetz errandio inposaketari. Gaurtik aurrera guztiok batera Gipuzkoa osasuntsuago baten alde egingo dugu. Hoy se ha abierto un gran claro. Zer arnasten ari garen jakin nahi dugu. Gehiago jakin nahi dugu, informazioa eta eztabaida gehiago nahi ditugu. Ordezkari jaun andreok, herritarrei entzutea eskatzen dizuegu, eta gaur hau esaten dugu ozen, osasuna da garrantzitsuena. Botu paper bat baino zerbait gehiago gara, parte hartu nahi dugu guri dagokigun gauzetan, eta parte hartuko dugu. Hondakinen kudeaketaren gaian irtenbide gehiago eta hobeak nahi ditugu. Segurtasun gehiago eta babesa nahi ditugu. Queremos saber. Eta horretarako badakigu zer nahi dugun. Badakigu garbi dugu lehenik eta behin ezinbestekoa da Mutiloako zabortegiaren eta erraustegiaren lizitazioak gelditzea. Eta hondakinen plan orokorra legalizatu beharra dago bertzetik, aurrekoa baloratu eta berrikusiz. Izan ere, 2014 urtetik egoera ilegalean daude, 2014 urtetik guztion eskubidea dena, parte hartzearen eskubidea ukatzen ari zaizkigu. Plan horren berrikusketak bi zutabe izan behar ditu, adituen maila alde batetik, eta gizarte maila bertzetik, eta bietan legea, pertsonen eskubideak eta Europatik datozen gomendioak kontuan hartu beharko dira. Ia partir de ahora... Nafarroak dagoeneko erraustegirik gabeko bidea aukeratu du. Eta asteuntan bertan jakin izan dugu, Asturiasek alderdi guztiek bat eginda erraustegia alde batera utzi duela, parte hartzea eta beste bideak aukeratuz. Pasaden astean Italiako epaitegiek erraustegi baten baimena bertan behera utzi zuen. Gipuzkoa atzean geratuko alda, noski ezetz. Gaur argi geratu den moduan, Gipuzkoak osasuna eta adostasunaren bidea aukeratu du.
Es necesario que los... Aurrei, zuei, zuzenduko batzaien. Ikusten dituzue milaka eta milaka pertsona hauek, hemen daudenak, bai ez da? Bai, eh? Bai, jendea honitz dago. Eta zuek zaintzeko elkartu gara. Etorkizuna zarete, guzuek babestera etorri gara, gurenak, gure aurrak babestera. Eta badak ez zer uste dugun? Ba, gure hondakinen arazo hori bertze irtenbide bat aurkituko diogula denon artean. Posible da, gizartea eta gure ordezkariak horretan buru belarri jartzen baldin bagara, biak elkarrekin. Denok batera lortuko dugu, eta oraindik sinestu behar dugu hau, garaiz gaude. Bihotze zerraten dizuet, hemen gauden guztien izenean, guk ez dizuegu utxik eginen. Eta lortuko dugu. Pequeña. Thank you.